Jo, silla hauetan. Ez dira oso erosoak, Bai, ez, baina ondo, hola, eske ez nahi oso altu egon. Eta ongi etorri gaurko prentsaurreko honetara. Gaurkoan harrera familien kanpaina berria aurkeztera gatoz. Zarata txiki bat dauket atzean, da ez dakit ni naizen, edo mikrofonoa dan, ez, listo, bukatu da. Bai, soinu metaliko antzeko bat zegoen. Bueno, nioen bezala gaurkoan harrera familien kanpaina berria aurkeztera gatoz eta aitortzen dut ilusio handiz gatozela kanpaina hau aurkeztera. Eta nik esango nuke batipat bi arrazoiengatik egiten digula ilusioa kanpaina hau aurkezteak. Lehenengoa, honek erakusten duelako Gipuzkoa zenbateaino dan solidario eta zenbateaino dan konprometitua gehien behar dutenekiko. Eta bigarrena, gurekin batera gaur, Maite eta biokin batera, hainbat harrera familia ditugulako. Gaur prentsaurrekoan hemen gurekin bi harrera familia ditugu, Ana eta Ainara, baina prentsaurrekoan hemen ere gure aurrean beste hiru harrera familia ditugu eta guretzako benetan, poz handia da, geurekin gaur egotea eta gainera kanpaina honetan parte hartzen dute. Aurreko astean beraiekin egon ginen, kanpainan parte hartu zuten familiekin eta baita ere haur eta nerabeekin. Asko gustatu zitzaien, espero dugu zeuei ere asko gustatzea, eta batipat honekin islatu nahi duguna, kanpaina honekin islatu nahi duguna da, pausoa emateko prest egon daitezkeen familia horiek animatzera. Dena delakoa familia bat, aukera hori badagoela eta gainera, haur eta txiki hauek behar dutela, familia bat hartuko dituena, maitasuna emango diena eta, bere ongizatean eragin zuzena izango duena eta horren testigantza ematera datoz gaur Ana eta Ainara. Nik sarrera egingo dut, gero jarraian, uste nik bukatzen dudanean kanpaina, erakutsiko dizuegula, baina nik azpimarratu nahi dut programa honek 36 urte beteko dituela aurten, 36 urte Gipuzkoa antolatzen dena eta konprometitzen dela bai erakunde eta baita ere pertsona asko eta asko, familia eta asko eta asko, hain justu adin txikikoak nerabeak hartzeko beren familietan behar duten maitasun eta ongizate hori eskaintzeko 36 urte. Eta aldi berean ere aipatu nahi dudana da gaur egun 303 haur daudela harrera familietan bizitzen eta harrera familiekin bizitzen egunero horrek dituen erronka eta, aldi berean ere, balio preziatuekin, ez? Eta hori ere azpimarratu nahi dut. Honek benetan ongizatean eta bere garapen personalean sekulako eragina duelako, adin txikiko hauengan. Guk aitortza egin nahi dugu eta aitortza bat egiteko baliatu nahi dugu, gaurkoan gogoratzen dut nola duela hilabete gutxi, azaroan oker ez baldin banago, omenaldi bat egin zitzaion Jon Kaban atletari, hain justu bere ibilbideagatik, eta berak aipatzen zuen honek bere bizitzan eta bere ongizatean sekulako ekarpena egin ziola. Eta denbora bat pasata, berak aitortzen zuela bi familia zituela, bai biologikoa eta baita ere harrera familia. Eta harrera familiak, erakutsi zizkiola gauza asko eta asko, eta batipat, eta azpimarratzen zuen batipat balio oso importanteak bere bizitzan eragin zuzena izan zutenak, bere ibilbidean eragin zuzena izan zutenak. Eta hortaz guk Gipuzkoako Foru Aldundiak aitortza egin nahi diegu hain justu gure lurraldean etxeko egiten dituzten familia, hauekin. Aitortza egin nahi diegu familia hauei, ze gure kulturan etxeko egiteak zer esan nahi duen danok ezagutzen dugu. Zu etxerako esaten dugunean badakigu horrek zer esan nahi duen, etxeko ateak zabaltzen dizkiogula pertsona horri, gure bihotzak zabaltzen dizkiogula pertsona horri, eta sukalderaino, salaraino eramaten degula, eta hortaz etxea berea ere badela. Horri garrantzia handia ematen zaio gure kulturan, eta horren adibide dira, harrera familiak. Etxeko egiten dituztelako behar berezia dituzten, haur eta nerabeak. Alegia, familia bat behar duten haur eta nerabeak etxeko egiten dituzte, eta hortaz guk gure aitortza egin nahi diegu familia hauei. Askotan esaten dugu Gipuzkoa dela lurralde solidarioa eta konprometitua antolatzen dena beharra dutenei laguntza eskaintzeko, eta harrera familiak dire horren adibide esanguratsuena edo azpimarragarriena, ez? Gure lurraldeak dituen balio handienetako bat. Honek leheno aipatzen nuen bezala, haur eta nerabe hauengan eragin zuzena du beraien, ibilbide pertsonalean, beraien garapenean, eta hortaz. Bueno, ba, guk beste familia batzuk animatzen ditugu pauso hau ematera. Izan ere, 75 familia gehiago behar ditugu gure lurraldean, eta kanpaina honekin animatu nahi ditugu pausoa ematera. Galdetzera, izan familia hori 2, 3, 4 kide batekoa pausoa eman dezatela, eta pertsona horiek, familia horiek pauso hori eman nahi badute, guk azpimarratu nahi dugu Gipuzkoako Foru Aldundiak bere babesa eta laguntza eskainiko diela familia hauei guztiei. Decía que Guipúzcoa es un territorio solidario y comprometido que se organiza para apoyar a las personas que más necesidades puedan tener. Y este caso, el de las familias de acogidas, el de las familias de acogida, pues es probablemente el acto solidario y comprometido más importante, puesto que hace de casa a personas que tienen esta necesidad urgente de apoyo familiar. Queremos animar a otras familias a que puedan dar este paso, a que se informen, a que llamen. Necesitamos 75 familias de acogida en Guipúzcoa, 75 familias que puedan dar un desarrollo de vida personal a muchos y muchas menores. Por tanto, animarles a llamar a la Diputación y decirles que, por supuesto, contarán con la ayuda y con la colaboración de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Es una experiencia que tiene retos, no lo vamos a ocultar, pero también es una experiencia muy, muy valiosa y lo queremos subrayar. Más allá de la aportación enorme que se hace a estos y a estas menores que tienen una necesidad de amparo familiar. Eta honekin amaituta nik kanpaina erakutsi nahi dizuet, aldi berean ere, Ana eta Ainara aurkeztu nahi dizkizuet, beraiek beraien ibilbide pertsonalaren berri emango dute, baina lehenengo kanpaina ezagutzeko aukera izango dugu orain jarraian, eta gero Maiteri hitza emango nioke. Adin txikiko askok harrera familia bat behar dute, eta familia askok erantzuna eman diezaiokete egoera horri, baina ez dute deitzen. Pentsatzen duzulako bakarra naiz eta ez naiz familia ohikoa. Zeren askotan pentsatzen duzu sei gera eta ez duzu deitzen. Deiak geldiarazten dituzten aurreiritziak desegiteko, benetako harrera familiei nolakoak diren galdetu diegu. 6. 8. 2. 5. 5. 4. 4. 3. 3. Eta haien erantzunekin, deitu aurretik zalantzak argitzen dituen lehen telefono zenbakia sortu dugu. Zure familia, 5, 4, 3 edo 2 kidekoa izatea berdin duela adierazten duen zenbakia. Garrantzitsuena delako bakarrik haziko den adin txikikorik ez egotea. Deitu ezazu. Muchos menores necesitan una familia de acogida y hay muchas familias que podrían ser una respuesta, pero no llaman. Pues al final, al ser una persona sola, no te animas a llamar. Porque muchas veces piensas, somos 6 y no llamas. Para desmontar prejuicios que frenan las llamadas, preguntamos a familias reales de acogida cómo son. 6. 8. 2. 5. 5. 4. 4. 3. 3. Y con sus respuestas, hemos creado el primer teléfono que resuelve dudas antes de llamar. Un número que demuestra que da igual si en tu familia sois 5, 4, 3 o 2. Lo importante es que ningún menor crezca siendo solo uno. Llama. Aurtengo espota primizian ikusteko aukera izan duzue, emozioz betetako kanpaina izan da aurtengoa, benetako harrera familiekin egindakoa eta mimo handiz, ez, egindakoa. Azaltzen hasi aurretik, diputatu nagusiak Eidarrek egin duen bezala, eskerrak eman nahi dizkiet, ez? Harrera familia dien guztioi, honea, ez? Gaur etorri zaretenoi, kanpaina honetan parte hartu dezutenoi ere, eta oro har aldundiaren tutoretzapean dauden 303, ez, neska mutilak euren etxeetan eta zaindu eta maitatzen dituzten familia guztiei, ez. Aurten, Gipuzkoako Foru Aldundiaren harrera familien programak, baita Eidarrek aipatu zuen bezala, 36 urte betetzen ditu, eta urte hauetan zehar, familia askok Eskaini diete beraien etxia eta maitasuna haurrei eta nerabei, ez? Ez da edonolako zifra, 36 urte damatzagu ja proiektu honekin eta bueno, ba, programa honetan parte hartu duten guztioi ere gure esker beroenak, ez? Behin eta berriz, ez, esaten dugu Gipuzkoa lurralde solidarioa dela, Eiderrek, ba, gaur hemen ere bitan, ba, esan du, ez, eta egia da. Eta hemen gaur aukera daukagu ikusteko horren adibide bat, ez? Eta ez da edonolako adibidea, ez? Zalantzarik gabe gaurko programa, ba, horren erakuslea dalako. Kanpaina honetan argi utzi nahi izan dugu edozein familia izan daitekeela harrera familia, ez? Estereotipoarekin haustea dugu gaur helburu. Hoy la campaña que hemos presentado y que esperemos que os haya movido un poquito como nos ha movido a nosotras, ¿no? Rompe con lo, o pretende romper con los estereotipos que hay sobre el acogimiento familiar, ¿no? Y yo creo que lanza un mensaje claro, esperamos os haya llegado, y es que cualquier familia, independientemente de su tamaño y de su estructura, puede ser a priori una familia de acogida. No importa, ¿no? Si vives en un hogar sola, si son tres, si son cuatro, si son cinco personas o dos, ¿no? Lo esencial es que ningún niño, ninguna niña crezca solo siendo solo uno. Y se recoge, ¿no?, de manera así muy clara también en el propio anuncio. Horregatik, familia ezberdinak ordezkatzen dituzten zenbakiekin telefono zenbaki bat sortu dugu, deitu aurretik erantzun, ez, egiten duen telefono zenbaki bat sortu dugu. Hor dakazute pantailan, 6, zortzi, bi, bost, bost, lau, lau, hiru, hiru. Es un número de teléfono que tiene mucho simbolismo y que hemos trabajado y hecho todas las decisiones que se toman para que luego se vea un spot de estos, pues tienen muchísima importancia y nada está dejado al azar, ¿no? El número tampoco, y de ahí radica su simbolismo, ¿no? Estas son las respuestas, esos números son las respuestas que distintas familias nos han dado sobre su modelo o miembros de la familia, ¿no? Y busca precisamente eso, es solo un número, pero busca transmitir que todas las familias son válidas para acoger y que lo esencial radica en garantizar el bienestar de la persona menor, ¿no? Harrera familiaren bidez helburu dugu haurrek familia giro egonkor eta segurua izatea eta kanpaina honekin, ba, Gipuzkoako familiak animatu nahi ditugu pausua ematera, ez? Harrera familiak haur eta nerabeentzako babes neurri bat dira egoera zaurgarrietan dauden adingabeei aldi baterako edo epe luzerako etxe bat eskaintzeko eta harreraren helburua da haurraren garapen pertsonal, emozional, fisiko eta soziala bermatzea administrazioarekin lankidetzan. Eta garrantzitsua da ere esatia, harrera ez dala adopzioa, eta hau ere iruditzen zaigu argi geratu behar dala, ez da haren aurreko urratsa ere. Y para desarrollarlo un poco, sí citar, ¿no?, los tres tipos de acogimiento que tenemos en Guipúzcoa y que forma el programa. Uno es el de urgencia. La duración máxima está prevista en 6 meses y aquí estas familias atienden a situaciones de evaluación inmediata, ¿no? Tenemos el acogimiento temporal de hasta 2 años para menores cuyas familias, bueno, en la familia de origen se prevé que tiene unas posibilidades de recuperación, ¿no? Y luego está el acogimiento familiar más permanente, Cuando hay, bueno, no hay una previsión de retorno en un corto plazo, ¿no? Y bueno, pues se prevé hasta alcanzar la mayoría de edad. Sí es interesante señalar que también hay posibilidad, si las partes pues así lo entienden, de que la convivencia pueda continuar si tanto la persona menor como la familia estima que es lo mejor, con el apoyo también profesional y de transición a la vida adulta. Ez naiz gehiago luzatuko, ez, amaitzeko kanpaina honekin azpimarratu dugun moduan gogorazi nahi dut edozein, ez, pertsona edo familia izan daitekeela harrera familia. Gakoa haurrei babesa, afektua eta etorkizunerako aukerak eskaintzea da, hoi dala helburua eta garrantzitsuena. Eiderrek ere, diputatu nagusiak aipatu duen bezala, Ana eta Ainara emango diet hitza, uste dut Anari, ez, lehendabizi, eta bueno, beraiek protagonistak direnez, aukera edukiko dugu, entzuteko, ez, nola hartu zuten harrera familia izateko, ez, erabaki hori, bere eskarmentua ere, bere esperientzia nolakoa izan dan, eta bueno, gero hemen publiko artean ere Nekane Eneditz eta Asier daukagu, bueno, libre zarete edozein momentutan ere zuen ekarpena egiteko. Ana, nahi duzunean. Bueno, ni Ana naiz, 30 urte ditut. Duela 7 urte aurkeztu ginen harrera familia bezala. Lehendabiziko gauza, bueno, esatean ere ama aurkeztu zela harrera familia bezala. Hasi ginen 3 hilabeterako proiektu bezala, zerbait soziala egiteko, beste bati laguntzeko. Baina gure asmoa epe motzako zan. Orduan, bueno, gero bizitza dala eta, haur txiki bat etorri zen gure etxera, eta maitemindu ginen lehenengo momentutikan berataz, ta, bueno, gurekin gelditu zen. Orduan, urgentziako familia bat, larrialdeko familia batetikan pasa ginen, familia egonkorra bezala, aurkeztu ginen, eta baiezkoa esan ziguten. Baina, bueno, duela 2 urte, bueno, duela 2 urte bai, minbizia, izan zuen nere amak. Orduan, bueno, galdu dugu duela hilabete batzuk. Eta, bueno, neri esan ziguten ea prest nengoen, familia bezala aurkezteko. Eta, bueno, nere adina dela eta, lehenengo momentuan, nere ahizpakin hitz egin nuen, eta biak elkarrekin esan genuen aurrera goaz elkarrekin. Eta egia da, tokatu zaigula munduko haurrarik politena eta onena. Eta suerte ikaragarria izan dugu berarekin. Orduan biak batera aurrera jarraitzea erabaki genuen. Eta gaur egun, niretzat izan da, bueno, nere bizitzako proiektua, proiektu bezala hartzen dut, eta niretzat da, momentu honetan mugitzen nauena barrutikan, eta nere bizitzako proiektua. Azkenean, nere ama, zerutikan, ikusten gauenean, esatea, harro nago zuetaz, ta nere ahizpa eta biok, hola bizi dugu, ez? Orduan, eskertzea baita, batzutan, bildurra ematen digu familia bezala aurkeztea, eta nere mezua, batez ere da, horrekin apurtzea, familia bezala, hau nere ametsa da, azkenean ametsa bezala hartu behar dugu, haur asko daude behar dutena gure laguntza, eta behintzat deitzea, bildurrarekin apurtzea, deitzea eta jutea, entzutea zer den harrera familia, eta gero, aukera baldin badakazute sartzea proiektuan, edo ez, baina behintzat, hori. Zalantzarekin baldin bazaudete, deitu eta informatu. Ez dut euskeraz igual. Gazteleraz. Ez, gazteleraz. Vale. Ba, listo. Entzun nahi duzun bezala. Vale. Ainara. Ez dakit, bueno, asko esan duzu ja, Ana. Ni pentsatzen egon naiz ze egiten hemen. Eta ni hemen egotean motivazioa da, orain dela 14 urte nei egunkari batek lagundu ziala pausoa ematea, orduan kanpaina batek murgildu nindun, kafe bat hartzen ari nintzen Donostin, egunkari bat eskuartean, eta familiak behar zian deialdiari eta telefono dei bati pausoa emateko nere jarrerak, pues, 14 urte geroago honea ekartzen nau, eta nola kanpaina honetan ere pausoa ematera bultzatzen gaitun, gipuzkoar orok, ni hemen horregatik nago. 10 urte daramat harrera familia izaten. Bueno, 10 urte hauetan gauza asko pasa dira, gure familia ere asko aldatu da. Nik banituen bi haur biologiko, gaur egun ere harrera monoparental bat da. Eta nik ere, mahai gaineratu nahiko nukeena da, hori ez, lehenengo deitu informatu. Ni oso pribilegiatua sentitzen naiz, urte guzti hauetan aldundiak eta aldundia jartzen dituen profesionalez lagunduta egon naizelako. Ez dira haurrak gure etxera iristen eta besteik gabe. Bueno, hau programa bat da eta baliabide nere ustez oso egokiak ditun programa bat da. Horregatik ere bultzatzen ditut herritarrak. Nere ustez zifrak gogorregiak edo altuegiak dira, eta uste dut familia gehiago, heldu gehiago hunkitzetik aktibatzera bultzatu behar geala zatik ni beti esateten bezala, neri nere harrera amatasunak, bizitza aldatu baldin badit ere, gure harrera haurrak nere komunitate guztia aldatu du, eta uste dut hor pila bat ikasi deula, ez? Pausoa nik eman nun, baina bueno, nik nere argazkian ordezkatzen dituten zortzikote horiek, beraien bizitza ez dute imajinatzen gure harrera haur hau gabe, ez? Eta nere zortzikotean nere gurasoak daude, izeba inkondizional badao, nere haur biologikoak daude, eta bere ama biologikoa ere dago. Orduan, gustatu zait aldundiak uztea, transmititzen nik nola bizi deten, harrera familia, eta nahiko nuke, nere ereduak edo, bestelako aidetasun honek, bultzatzea, Anak esan duen bezala inoiz, ez, familia egitura estandarretan ikusi ez gean horiek, ez? Ta ni ere gaztea naiz, jornada osoan lan egiten dut, baina eske nere bizitza ez dut irudikatzen, alaba hau gabe. Eta animatu nahi ditut gipuzkoar denak, eta uste dut, hori ez, kriston sarea geala harrera familiak, baino gehiago behar dira, gehiago behar dira. Eta hori da nere motivazioa. Ikusten ez dutan bezala, guk baino askoz ere, zentzu gehiagorekin, ez? Eta gu baino askoz ere ilusio gehiagorekin eta ezagutzarekin, Hobeto, hobeto. Ana eta Ainarak, komunikatu dizue zeuei zuzenean, hau zer den nerabe batentzat edo zer den haur batentzat eta zer den, harrera familientzat, eta izan dira oso eskuzabalak ez bakarrik egin duten lanagatik, egiten duten lanagatik haur hauekin, baizik eta baita ere kanpaina honetan parte hartu nahi izan dutelako eta gaur ere hemen, beste hiru harrera familiekin batera, beraien aurpegia ere eskaini nahi izan dutena, animatzeko beste familia batzuk ere, pausoa ematera eta deitzera. Hortaz, gure esker bikoitza gaurkoan, ze beraiek askoz ere zilegitasun handiagoarekin azaltzen dute jendaurrean zer dan hau eta zenbaterainoko garrantzia duen. Eta hortik aurrera, gu lauak, gaude hemen eta beste hiru familia ere, momenturen baten, zerbait gehiago jakin nahi baduzue edo, gu prest gaude erantzuteko. Me gustaría conocer un poquito la historia. Que sí me gustaría conocer un poquito la historia de las dos madres de acogida que nos acompañan hoy en castellano. Bai. ¿Puede ser? Bueno, yo hace 7 años, vimos en el periódico una noticia. Una de mis mejores amigas era niña de acogida, sabíamos un poco su caso. No dudamos en ningún momento en ponernos en contacto, en llamar. Había un teléfono en el diario vasco, llamamos y nos informamos. Luego estuvimos en varias charlas, y creamos un proyecto entre mi hermana, mi madre y yo. Desde el minuto 1, desde Diputación y desde la UCA nos han ayudado muchísimo, muchísimo, muchísimo. Nos sumergimos en ser familia de urgencia. De urgencia no había familias y pasamos a temporal. Cuando éramos familia temporales, nos dijeron que había una persona que podría acoger al niño. Dijimos que no, que estábamos súper enamoradas de él, que podríamos darle un futuro mejor a ese niño y sin duda mi madre firmó y nos sumergimos en ser familia permanente, que no era a priori lo que en principio íbamos a hacer, pero sin duda nos pusimos a ello. Pasaron 4 años, 5 años y bueno, de repente pues a mi madre le detectaron cáncer. Fueron 2 años muy, muy duros de mi vida, pero sí que es verdad que este niño le ayudó muchísimo, muchísimo, muchísimo a mi madre a llevarlo con felicidad, a llevar una enfermedad que es el cáncer, que hoy en día pues en la sociedad está muy, muy, muy distribuida, por desgracia. Este niño le dio a mi madre fuerza para salir adelante, para llevar la enfermedad con una sonrisa y para levantarse cada día queriendo disfrutar del día. Y para mí recalcar eso, que los niños, cuando tú te presentas como familia de acogida y dices, uff, un niño, no, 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 este niño es lo más maravilloso que nos ha dado la vida, y lo digo con la mano en el corazón, y hoy en día, a pesar de que, bueno, de que hemos perdido a nuestra madre, hoy en día, bueno, me dijeron a mí de presentarme de familia de acogida, pero es lo que nos da fuerzas a mi hermana y a mí para seguir saliendo adelante, porque al final nos hemos quedado sin padres y bueno, para mí es la felicidad diaria y la felicidad continua, y es mucho más lo que da ese niño que lo que nos pide, porque al final es muy fácil de llevar, y de todas formas también dar las gracias, porque detrás de todo esto tenemos tanta ayuda, tanto apoyo, apoyo psicológico. Cuando el niño necesita algo siempre están ahí para ayudarnos en todo momento. O sea, al final también recalcar y dar las gracias tanto a la Diputación como a Lauca, por todo el camino y toda la ayuda recibida durante todo el proceso. Para mí es importante que quede esto en constancia, porque durante toda la enfermedad de mi madre, estando en el oncológico, estuvieron de ayuda, de apoyo continuo y constante día a día. Mi madre se fue, me presenté como familia permanente. Bueno, me dijeron, en principio para mí fue duro porque con 29 años no me planteaba ser madre, pero tanto mi hermana como yo nos dimos la mano y dijimos, claro que sí, podemos levantar esto juntas y podemos darle un futuro mejor al niño. Y bueno, pues hoy en día estamos felices con él y eso, para mí es maravilloso ser familia de acogida y animo a cualquier familia a serlo. Bueno, a ver si me arreglo bien. Bueno, yo he dicho que mi motivación de estar aquí es porque a mí me ayudó una campaña también, hace 14 años, a dar el paso y amar. Yo quería aumentar la familia, porque yo para entonces ya era madre biológica y quería aumentar la familia, pero tenía muy claro que ya pues no quería más hijos biológicos y me llamó la atención el lema de se necesitan familias, porque yo ya me consideraba una familia. Yo llamé y bueno, pues me di el paso y llevo 10 años siendo madre acogedora. Nuestro acogimiento ha tenido diferentes modalidades también, empezó siendo temporal, luego pasó a permanente. Bueno, durante estos 10 años mi vida también ha cambiado. Hoy en día, como mujer joven divorciada, el acogimiento ha cambiado y soy responsable monoparentalmente de esta menor, que para mí, aunque mi vida haya cambiado mucho y haya empezado de cero muchas veces, lo único que quería que no cambiara era mi acogimiento o mi compromiso a que las dos y toda nuestra familia tuviéramos un futuro digno, seguro y lleno de esperanza y aukerak, ¿no? Oportunidades, que yo creo que es lo que le damos mutuamente, ¿no? Tanto el menor que vive con nosotras y yo a ella, ¿no? O sea, pensamos en un futuro, en muchas expectativas e ilusiones que queremos de mayor, que yo creo que también ayuda a eso el acogimiento, ¿no? A una inclusión de estos menores para que Guipúzcoa y el futuro que es mañana pues sea más enriquecedor y más inclusivo, ¿no? Porque al final de esas necesidades yo también cubro mis otras necesidades y enriquezco mi maternidad y mi familia. Y yo decía que esta campaña especialmente me ha motivado porque me han dejado transmitir lo que para mí o para nosotras ahora es nuestra familia, ¿no? Y yo, aunque sea madre monoparental en responsabilidad, Hacia esta menor, pues yo no sería nada porque, pues sin mi madre, mis padres, sin mi tía, que está siempre ahí ayudándome cuando yo estoy trabajando o, bueno, surgen cosas. Mis hijos biológicos, que no se imaginan su día a día sin su hermana, porque es su hermana, y todos remamos a una para formar la familia que somos, ¿no? Que es nuestro motor de vida. Y bueno, pues esa era un poco lo que yo quería transmitir en esta campaña y un poco romper moldes de qué familias pueden ser. Me gusta la idea de que hay que romper estereotipos de familia y bueno, pues esa es mi motivación. Y luego lo que he dicho es que estamos respaldados por unos recursos que para mí también hay que ponerlos en el centro, ¿vale? Porque hay recursos, nos ayudan, no estamos solos. Y yo creo que esto es lo que personalmente creo que hay que conocer desde el desconocimiento. Entonces, pues esa es mi historia. Beste galderaren bat? Sí, es un programa que tiene 36 años. Entonces, yo no sé si en estos 33 años habéis visto alguna evolución, una tendencia, ¿hay algún cambio de perfiles, de tanto de acogida como de niños, de edades, de no sé? Bai, bueno, ha habido esto es 36 años de un programa y la única constante que tiene es ofrecer a los menores un entorno protector y además un entorno protector en un hogar, ¿no? En una familia, con todo lo que ello implica. Entonces las adecuaciones que ha habido han sido numerosas. Estamos continuamente evaluando el programa, continuamente en contacto con los profesionales que están trabajando y las propias familias para que, desde los perfiles, las necesidades, los apoyos técnicos que se ponen a disposición, se vayan, vayan haciendo frente a todas las dificultades que tienen. Hacemos todos los años procesos formativos, recogemos, ¿no?, cuáles son las necesidades que tienen para poder darles respuesta a lo que tienen. Mismamente en el momento en el que estamos, ¿no?, de difusión, ¿no?, de llamada a la ciudadanía para que participen. Eso, a lo largo de 36 años, ha cambiado muchísimo también, ¿no? Sí, ha cambiado y va a seguir cambiando. Es un programa vivo que se adecúa a las necesidades de las familias, a las necesidades de los menores y a las oportunidades que hay también en la sociedad. Sí, estaban hablando de posibles estereotipos que hay que quitar, el número de personas en la familia. Yo me pregunto si el tema económico también puede desanimar a muchas familias a llamar en determinado momento. Yo creo que es feo hablar de dinero, ¿no? Este es un programa que tiene por detrás soporte económico, como no puede ser de otra manera, pero quiero decir claro que no hay ninguna familia que se quede sin participar aquí por los dos extremos, porque no le parezca o porque vaya a obtener una manera de financiación. Lo que mueve a las familias no es el dinero, eso que quede clarísimo, digo porque me parece que es importante, y hay financiación para dar respuesta a las necesidades que tienen los menores y además una financiación también flexible que dé respuesta a las necesidades de cada menor. No sé si queréis. Si Maite me da el permiso, yo desde mi experiencia puedo contar que yo teniendo dos hijos biológicos, a mí sí me aterraba el aumentar la familia, pues porque todo sube. Y cuando yo llamé, a mí lo que también me ayudó es los recursos que había y cómo las instituciones, en este caso la Diputación, pero también el Gobierno vasco, te ampara en... Pues yo, por ejemplo, he sido familia numerosa desde el principio. Entonces, llamar y eso, que yo lo único que hago es darle amor y un futuro. Y los recursos y las... eta baliabideak son responsabilidad de la Diputación. Y yo de ahí voy de la mano. Yo añadiría una cosa solamente, y es que El trabajo que hacen no tiene precio. No. Sí, bueno, es que a lo mejor no me he expresado bien. No, te has expresado perfectamente, pero hemos querido completar también. Mira, creemos que para que esto, mira, hemos sido, bueno, ya que estamos aquí, nos han requerido, ¿no?, para que vayamos a otras comunidades autónomas también a exponer el modelo que tenemos. Bueno, pues el Ministerio también, bueno, ha hecho un programa piloto que ha cogido también, ¿no?, como referencia a uno de los acogimientos, en este caso uno más especializado, pero bueno, y yo cuando voy allí siempre digo, el modelo de protección que tiene Euskadi atiende y se adecúa a las necesidades que tienen los menores, y para eso tiene que haber dos cuestiones, apuesta económica y apuesta profesional. Las familias tienen que contar con el sostento económico para poder hacer frente a las necesidades de esos menores, que suelen ser además especiales, y luego por otro lado yo pongo en valor, y un poco al hilo de lo que hacía Ainara, ¿no?, todo el acompañamiento profesional que desde las entidades, la UKE más, como desde los propios profesionales de la Diputación se realiza, porque es un programa que ofrece muchísimas satisfacciones, pero que no está exento de dificultades como el resto de la crianza de los niños y niñas, ¿no? Entonces, esas dos cuestiones tienen que estar siempre presentes. La financiación económica necesaria para que se haga frente a los gastos y, por otro lado, el apoyo profesional de acompañamiento de que no se sientan solas, ¿no? Eso es algo que le da fortaleza al propio programa. Y luego, a partir de ahí, bueno, pues todo el trabajo que hacen, que indudablemente a esto, es por dejarlo claro, nadie se apunta por dinero. Y luego siempre hay profesionales. Tienes una profesional de tu caso, cada uno tiene una profesional que vela por su caso y tú quedas con esa persona y le cuentas desde el corazón las necesidades que tiene el niño, en este caso, y siempre nunca se niegan, siempre están para apoyarte tanto económicamente como emocionalmente. Yo en los 7 años que llevo de familia de acogida, siempre, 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 todo lo que le hemos necesitado nos lo han brindado, todo. WhatsAppetik diputatu nagusiari gai honekin zerikusirik ez duen beste galdera bat egin diote. Ba, nik beste galdera bat izango balitz, inporta ez baldin bazaizue, nik ez dakit zein dan edukia, baina iruditzen zait beraien akonpainamenduarekin nik ez nuke erantzungo, ze inondik inora ez dut nahi beraiek deseroso sentitzea. Eta bihar gozera hori da, orduan, pixka bereizteagatik, beraiek hemen daudela nik ez nuke beste galdera bati erantzunik eman nahi, baina bai esan bihar gobernu kontseilu ostean gure bozeramalea prentsaurreko bat emango duela, eta orduan edukiko duzutela aukera edo zer galdetzeko, baina bereizi nahi nituzke bi kontestuak, bai. Besterik ez badago, benetan eskertu eta eskertzen dizueguna da mimo handiz transmititzeko hau, ze aldaketak egin ditugunean, aldaketa bat izan da adibidez, harrera familia parte hartu dutela kanpainan, eta berezia izan da danontzat. Eskerrik asko zeuei eta prentsari ere. Bai. Oso ondo. Bale.